Atxalde hon denai. Eskerrik asko pestai hasiera emateko aukeratu nazuelako. Ilusio handi indik eta beti gogoan izanen dut gaurko egunen. Pestak astera goaz, eta gaur pesta egiteko aukera desente dauku. Pesta egiteko, bidaiatzeko, erreztasuneke bai, ordu gutxitan munduko punta batetik bestera joan gaitezke. Eta han, mobilak engrabatu teko atxapez irudiak itxera biali. Kapritxo polite da bidaiatzea. Bino, seguru nago, emigrante bakar batek kapritxoz ez duela bere bidaia egin. Gaur, kanpotik etortzen die gurera. Eta orain dela urte batzuk, hemen jende kanpora joan behar izan zuen. Etxetik atera, eta etxekien noiz itzuliko zien. Ez da itzuliko bazien ere. Mileka eta mileka euskaldun, Ameriketa, Australide, Kanadara, Artzain, Beizai, Basora, Altzenea. Kalifornin Artzain ondutuko batek esaten zien. Nik eunero neharra ikenun, eta itxasoik ez bazen izan du, bueltan etxea hori ezagituko nintzen. Honaxo izan duzen gure jendeen ibilera. Eta noski urteetan kanpoan baldin bazien errimine izaten zuen. Eta nik uste hementxe pestak bere funtzioa martxan jartzen zula. Aitzakie. Aitzakiet behartzen bere garaien bidaia antolatzeko. Berak sortutako txokora. Eta pestak hortxe beteten zuen bere tokien. Gaur gauzek aldatu dien. Baina seguru nau, momentu hontan xe, leitzar bate bino gehiago, dauden tokin daudela, errimine sentitzen duela. Ta ondoa norbait baldin badue, ondoko aiesanen dioela. Oan txasten dien ere herriko pestak, eta ni hemen. Horretxegatik, leitzagoiri berezik eskini nahi diotea pesta hon hasiera. Urtean egun asko dauzkagu lanerako, orain pestak ditugu ta gozamenerako. Pesta halai egitea ez da kalterako, pilakonki kargatu beste urte baterako. Leitzarrak, gora leitzeko pestak, eta gora Santiburtzio! Ongi pasa!